Munduari begiratzeko modu bat laguntzarekin kantatzeko modu bat oman eguzkia hartzeko modu bat itxaroten jakiteko modu bat. Gure ohiturak, gure gastronomia eta musika, dantza denetarik dekogu. Gida horretan dekogu denetarik. Gaur adibidez dekogu Santo Tomas azoka, hau da tradizionalena, azoka tradizionalena Bilbon, eta beti egoten dira milaka pertsona, bai, plaza beren eta areatzaren inguruan biltzen dira gure gastronomia jaigiroa ospatzeko. Beste bi azoka desberdina dekoguz, Bilboko artizautza azoka eta Gabonetako auzo txikia, oso importantea dira. Nik uste dut hori merkataritze elkarteek ahalegin handia egin dutela, adibidez Gabonetako argiak ipintzeko hirietan eta auzo batzuetan be. Importanteena niretzat Jaietako Zinegotzia izenez, da Olentzero kalejira eta erregen kabalgata. Nik uste dut hori omentzako dire, baina bai nagusientzako. Olentzero etorriko da Bilbora abenduaren 23an, arratsaldeko 7:00 laurden gutxiagotan aterako da plaza Elitikatik, eta joango da gero Arriagaraino, eta hor musika eta dantza egingo dugu eta bestuko dugu Olentzerorekin. Hor be Olentzero egongo da alkateagaz eta haien arteko makila trukea egingo dute. Hurrengo egunean, abenduaren 24an, goizean, justo Arriaga baina barruan, umeek aukera edukiko dute egoteko Olentzerorekin, goizeko 11:00 ordu bietara. Jaiotzen erakusketa, San Nikolas elizan, Santiago katedralean egongo dire hainbat lekutan. Guggenheim museoa, bai orain arrakasta handia dekona Fernando Boteroren erakusketa, ez dakit hainbeste gauza dekoguz, gero bai aurten berriro ipini dugu Lakasillan pabelloian izot pista. Nik uste dut omentzako, giro ederra dagoela bai, eta nagusientzako bai. Daukate urtero bezala umeen Gabonetako parkea, hor jolasteko eta hasialdiko ekintza dauzkate, kirol jarduerak, barraka bai dauz, eta tailerrak, eta normalean hori gustukoa da, haien gustukoa da bai. Musika bai, musikaldetik Euskalduna Jauregian deialdi asko dauz. Aurten nik uste dut lehenengoa dela, baina Bilbao historiko, Bilbao la Vieja, San Francisco hortik bai daudela bizita horiek. Eta nik uste dut oso polita direla eta gainera horregaz ezagutzen dituzu gure ohiturak, gure kultura eta zainitzineko gauzak, ez da? Zarra zara Bilbo. Guk turismo bulego batzu dekoguz, bata dago Insantze plazan eta gero bestea Arriagan plazan bai, orduan hor aldute lortu. Oinak urbeltzetan, loreak bainean.
Bilbon gabon hauetan, alaiago, inoiz baino alaiago egongo da, eta nik uste dut aukera asko dekogula disfrutatzeko. Zatoz Gabonetan Bilbora. Datozen egunetan eskaintza zabala egongo da hiriko txoko guztietan. Museoak, Gabonetako asokak, erakusketak, musika eta gaztetxoentzako eguberrietako ikuskizunak, olentzeroren etorrera, errege kabalgata, gozatu Bilboren izaeraz eta bizitasun kulturalaz. Eskaintza guztia Bilbo zoriontzua gidan duzu. Aurtengo Gabonetan Bilbo zoriontzua opa dizugu.